50 urte baino gehiago eskutako autopsiak baieztatzen du Guardia Zibilak Xabi Etxebarrieta zauritu zuela. Etxebarrietak hil zuen Jose Pardinez etaren lehen biktima eta Etxebarrieta bera izan zen erakunde armatuko lehen hildakoa. 1998ko ekainaren 7an hil zuten Etxebarrieta Tolosan. Eta bertsio ofizialaren arabera, Guardia Zibilen eta etakiden arteko tiroketa batean hil zuten. Etxebarrietaren familiak baina beti izan du zalantzan hori. Arantzadi Zientzia Elkarteak eta EHUk egindako ikerketa batek gainera bestelako ondorioak ditu. Gaur aurkeztu dituzte egin duten txostenaren ondorioak eta Eneko Etxeberria EHUko zuzenbide prozesaleko irakaslearen hitzetan, enfrentamendua egon bazen ere, ezerk ez du esplikatzen Etxebarrietak Bizkarrean jaso zuen tiroa. Ondorioz litekena da Etxebarrieta exekuzio extrajudizial baten biktima izatea. Arratsaldeon guztioi, udara begira piztuak dira alarma denak indarkeria matxistari aurre egiteko, bereziki ospakizunen testu inguruan. Azken erasoi erreparatuta aurreikusi daitezken egoerei erreparatu die gaurko magazinean, Eraitz de Egilaz, EH Bilduko legebiltzarkide eta Gazteria alorreko idazkariak. Azken egunetako gertakariak nahiko gogorrak izan dira, eta behasaindarra izanik niretzat ere nahiko gogorra izan da ez festen atarian halako gertaera batekin amaitzea nahiko borobilzi joa zen festa horiek. Ikusten dugu argi eta garbi eraso sexistak eta emakumeen kontrako violentzia hori existitzen dela eta aurrera eramaten dela, eta ikusi dugu ere orain arteko festa giro askotan hori gertatu dela eta aurrerantzean hori gertatuko denik ezin dezakegu horrela aurre ikusi, baina badakigu ez, egungo egoeran eta emakumeen kontrako violentzia hori errealitate bat dela. Hala ere uste dut aurre ikuspen horiek ezin ditugula egin eta ezin dugula alarmistak eta alarma egoera konstante batean bizi, justuki emakumeen askatasuna bera mugatzen delako. Arratsaldeko 3etan abiatu da diputatuen kongresuan, Espainiako diputatuen kongresuan, prostituzioa debekatzeko duen lege baten beharrari buruzko eztabaida. Lehen aldia da gaia eztabaidagai dutela. Osoko bilkurak onartu egingo du PSOEk bultzatutako prostituzio indargabetzeko legea aintzat hartzea. Lege horrek jasotzen du orotara alderdi horrek, sexu askatasuna bermatzeko legeari aurkeztu zaion zuzenketa. EAJak erregearen bortza ezintasuna mugatzeko lege proposamena Espainiako kongresuan aurkeztu duela iragarri du. Esparru pribatuaren baitan egiten dituen gauzetan eragina izateko asmoa izan barik. Ekimena gauzatzeko botere judizialeko lege organikoen aldaketa egin beharko litzateke, eta horretan PSOEk dauka ahalmen osoa. ¿Y en qué consiste? Es muy sencillo, es añadir un punto 2 al artículo 55 bis de la Ley Orgánica del Poder Judicial, que diría lo siguiente: también conocerán, aforando, digamos, al rey, a la reina, si hubiera en su caso, aforando al Tribunal Supremo, de manera que diría, también conocerán de las acciones civiles y penales dirigidas contra el rey o reina durante el ejercicio de su cargo en los actos no sometidos a refrendo y que no tengan relación con las funciones institucionales de la jefatura de Estado. Europa Batasunaren klima aldaketara egokitzeko misioan parte hartzeko hautatutako eskualdetako bat izan da Euskadi. Hala jakinarazi du Europako Batzordeak Bruselan. Klima aldaketaren aurrean gainera egokitzapenean eta erresilentzian erreferente gisa aitortu du Europar Batasunak Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa. Bestalde Eusko Jaurlaritzak Euskadiko lurzorua babesteko 2030erako estrategia onartu du eta 79 ekintza definitu ditu abipuntu gisa. Arantza Tapia Eusko Jaurlaritzako ingurumen sailburua. Orain arte egin izan ditugu lurzoruak babesteko gauza desberdinak, baina estrategia integral bezala lehena da Euskadin onartzen duguna eta estatuan ere ez dago beste bat. Estrategia honek nolabait 2050
garren urtera, nolabait lurrak era jasangarrian kudeatzeko asmoa du eta epemuga bat badu tartekoa 2030 garren urtea izango dena. Eta zentzu horretan nahi duguna da hori lurrak era jasangarrian kudeatu eta aldi berean baliabide natural guztiak jasaten dituen mehatxuei aurre egin eta pertsonen osasuna eta etorkizuneko belaunaldientzat epe luzerako dituzten funtzioak bermatzea. Bestelakoan, energia autokontsumoak 76% egin du gora azken hilabeteetan Nafarroan. Mikel Irujo eta Itziar Gomez kontseilariek klima aldaketari buruzko foru legea zabaltzeko kanpainaren aurkezpenean nabarmendu dutenez. Nafarroan energia autokontsumoak 76% egin du gora azken hilabeteotan. Mikel Irujo ekonomia eta enpresa garapeneko kontseilariak eta Itziar Gomez landa garapeneko eta ingurumeneko kontseilariak klima aldaketari buruzko foru legea zabaltzeko kanpainaren aurkezpena nabarmendu dutenez. Navarragreen.es webgune berri bat ere martxan jarriko dutela iragarri dute. Nafarroa Green trantsizio ekologikoaren estrategian oinarritua. Estrategia horretan sartzen da zuzen ere autokontsuma bultzatzea, iturri berriztagarriak eta eraginkortasun energetiko indartzearekin batera. Industriak 20% murriztu dezan 2030erako energia kontsumoa. Guztiok jabetzea ohiturak aldatu behar ditugula, enpresa eta erakunde publikoetatik hasi eta gutako bakoitzeraino arlo ekonomiko eta sozial guztietan, aldaketa ezinbestekoa da, karbono gutxiko ekonomia bat lortu nahi badugu. Mugikortasun jasangarri eta adimendunean aurrera egiteko beharra azpimarratu du Irujok, hidrogenoetan, biogasan eta biomasan jarduerak eginez. Gomezek azaldu duenez, gobernuak estrategia horri ekin zion egungo ekoizpen ereduari alternatiba iraunkorrak sortzeko. Europako itun berdearekin edo Green Dealekin lerrokatuta eta klimalarrialdiari erantzuteko gizarte aldaketak bultzatzeko. Eraldaketa plan honek hainbat jarduera ardatz biltzen ditu, hala nola eraikuntza eta energia eraginkortasuna, ekonomia zirkularraren sustapena, landa eremuaren sustapena eta berrikuntza, biodibertsitatearen kontserbazioa eta kudeaketa, energia berriztagarriak edo mugikortasun iraunkorra eta berritzailea, eta aldi berean ingurumen, ekonomia eta gizarte iraunkortasunaren ikuspegitik hainbat proiektu abian jartzeko ibilbide horri gisa balio du. Orain lege berria dutela adierazi du ingurumeneko kontseilariak, ezinbesteko tresna izango dena klima ekintzaren esparru arau emaile instituzional eta instrumental egonkor bat eskaintzen duena. Errusiako gobernuko ordezkaritza talde batek eta Turkiakoek batzarra dute gaur Ankaran. Ukrainako zereala eta gainerako elikagaiak esportatzeko beharrezkoak diren mekanismoez eztabaidatzeko. Errusiako eta Ukrainako gobernuek aurre akordioa lortu dute Turkiaren bitartekaritzarekin, Odesatik alez eta gariz kargatutako ontziak atera alizateko, Kremlineko iturriak aipatuta izbesti egunkariak adierazi duenez. Informazio horien arabera, Ukrainako uretan Turkiako armada arduratuko da minak eta beste edozein lehergailu kentzeaz, baita ontziak lurralden neutraleraino eskoltatzaz ere. Oraingoz plana Odesari bakarrik aplikatzen zaio. Vladimir Putin Errusiako presidenteak adierazi du Errusiak ez ditula esportazio horiek oztopatzen eta Ukrainak beste bide batzuk erabil ditzakela. Hala nola Berdianskeko portua Azov itsasoan edo hainbat herrialdetan zehar, tartean Bielorrusian. Не мы же заминировали подходы к порту. Это Украина заминировала. Я уже много раз говорил всем нашим коллегам. Ну пусть они разминируют, и, пожалуйста, пускай корабли с зерном, груженные зерном, выходят из портов. Мы гарантируем их. Aurre akordioa aste honen erdialdean berresta aurre ikusten da. Sergei Lavrov eta Sergei Shoigu Errusiako kanpo arazoetako eta defentsako ministroak urren ez urren ekainaren 8 eta 9 Turkiako hiriburuan euren homologoekin biltzen direnean. Izbestiak aipatzen duen iturriak dio ale Ukrainarra orain trenbidez eta lurreko beste baliabide batzuen bidez ematen zaiola Europar Batasunari, eta ondorioz oraindik ez dela iritsi azken kontsumitzaileengana. Bestalde egunkari errusiarrak Ankararen bitartekaritza goraipatzen du munduko elikagaien krisia arintzeko akordio honetan. Akordioa zerealen prezioa izugarri igo den unean iritsi da. Mundu osoko ahal esportatzaile nagusietakoat blokeatuta egon delako. Ukraina munduko 5. bidalketen 9%. Otsailaren 24an gerra hasi zenetik 22,5 milioi tona zereal blokeatuta daude Ukrainako portuetan. Hala ere, Putin presidenteak ukatu egin du Ukrainako gerra zerealen prezioen igoeraren erantzule denik, baizik eta data luzeko arazo bat dela, pandemiaren aurretik ere hasi zena.
Я уже много раз говорил. Hainbat langileen babesa jaso dute goiz honetan Aitor eta Arkaitz Bizkaiko metalgintzako grebalariek Bilbon. Epaiketaren aurretik, fiskaltzak 12 hilabeteko kartzela zigorra eskatzen du bakoitzarentzat eta Eusko Jaurlaritzak 23koa. Sadutako langileen plataforma izon erretez. Badakigu honek enbarazo egiten diola, horrelako mobilizazioek enbarazo egiten diela bai Eusko Jaurlaritzari eta bai patronalari, egun horretako mobilizazioak oso jendetsuak izan ziren, jende asko atera zen kalera eta fabrikak eta lantegiak gelditu ziren, eta horregatik erabaki zuten pertsona hauek atxilotzea eta salatzea eta mehatxatzea. Ez dute horrelakorik nahi eta eskatzen diegu mesedez babestu dadin langileriaren grebarako eskubidea eta gelditu daitezela horrelako aktuazioak. Esan beharra dago bai, bi pertsona hauek jasandako atxiloketa agresibo hori salatzera gatozela, biek jasan eta pairatu zituztelako lesioak. Orduan, eskatzera gatoz, bai horrelako aktuazioak geldiaraztea eta baita epaiketa hau bertan bera gelditzea. Enpleguaren alde greban egun daramatzaten Alkontza enpresako langileak ere izan dira metaleko epaiketaren atarian auzipeturiko langileei babesa adierazteko. Aipatu bezala egun bete dituzte gaur greban eta eguneko egoeraz informazioa jasotzeko Urko Herrera langile batzordeko kidearekin hitz egin dugu gaur. Egungarren egunean gauz. Eta beti bezala goizeko 6:30 horrela etorri dira furgoak, akordonatu dute leku bat, eta gero saiatu dira atea irekitzen, baina atea zen irekitzen gaur. Joan dira sarrera nagusira, akordonatu dute guztiak, mehatxatu gaituzte, guztiei, ezin genula hitz egin, ez oiukatu, ez ezer, eta, etorri da autobusa, ikusten den bezala bideoan, eta sartu dira ate nagusitik. Irizaren partetik ez dakigu zer, eta Alkontzaren zuzendaritzak ere ez digu ez batzarrik ez egiten. Nor gestion ere ez du deitzen, ez ezer, así que berdin jarraitzen dugu oraintxe bertan. EH Bilduk ziurtatu du kotizazio gabeko pentsioen akordioa onartuko dela. PSOEk atzera egiteko asmoa duela zabaldu dute Espainiako zenbait egunkarik, baina Mertxe Aizpuruak esan du gobernuaren hitza beteko duela. Nosotros no contemplamos otro escenario que no sea el cumplimiento del acuerdo que propició además nuestra abstención el jueves pasado en la comisión. Nosotras tenemos confirmado un acuerdo y que está confirmado además por el propio ministro Escrivá. Lo hizo el viernes en una rueda de prensa, lo confirmó. Y no tenemos otra perspectiva más allá de que se cumpla, al margen de lo que digan algún medio de comunicación. Y no tenemos otra perspectiva, no tanto por Euskal Herria Bildu, sino por las miles y miles de pensionistas que acogieron la medida, obviamente, con una enorme satisfacción, porque supone un respiro importante en su situación. Iazko maiatzaren 7an Bilbon atxilotu zituzten 7 gazteen aurkako epaiketa hasiko da hurrengo asteazkenean. 20.000 eurotik gorako isunak eta urte eta erdi arteko kartzela zigorrak eskatzen dizkiete auzipetuei. Ernaik salatu du 7 gazteen aurkako epaiketa gezurrez beterik dagola. Ane Alaba Ernaiko bozeramailea. Guk egiten dugun irakurketa, bada testatua gezurrez beterik dagoela, gaindimentsionatua dagoela guztiz, haiena izan zelako bortizkeria eta ez gurea, eta argi dago haiek izan zirelako 60 gazte baino gehiago zauritu zituztenak, horietako 2 ospitaletik pasatzera behartuak ikusi zutenak haien burua,
eta guk egin genuen bakarra izan zen gure bizitzen alde borrokatzea, eta borrokatzea zilegia da, gure eskubidea da, eta beraz ez dagoela epaiketa posiblerik hori judizializatzeko. Euskal presoen Euskal Herriatze motela salatu du Sarek gaur Gasteizen egin duen agerraldian. Bertan gainera udarako ekimenak aurkeztu ditu plataformak. Estilan hau. Bizikidetzaren alde, bakearen alde eta salbuespeneko espetxe politika ezarrita duten euskal preso guztiak etxeratze aldera, Sarek udan izango diren mobilizazio eta jardueren berri eman du. Alde batetik, 5. bizikleta martza antolatu du uztailaren 22, 23 eta 24an, eta bestetik mobilizazioak deitu ditu Gasteizen, Iruñean, Bilbon eta Donostin ekainetik hasita abuztura bitartean. Presoen eskubideen urrapenak salatzeaz ez ezik, Sarek udan aurreikusitako ekimenak publikatzeko aurreikusita dago, eta ekimen horien baitan Sarek pandemiaz geroztik bertan bera utzi behar izan duen bizikleta martxa berartuko du, Euskal Herriko herri desberdinetatik pasatuko dena, eta horrez gain Euskal Hiriburuetan ere ekimen desberdinak aurreikusiko dira, batez ere jaien datetan, bai Iruñean, bai Bilbon, Donostian eta bai Gasteizen. Suar Sahara Nafarroako gazteak Saharari buruz informatzeko sortu zen. Horretaz gain, udaro, oporrak bakean programan laguntzaile moduan aritzen dira, eta Nafarrora etortzen diren aurrekin askotariko ekintzak egiten dituzte. Beraien proiektua hobeto ezagutzeko izan da klik batean saioko lantaldea. Sahararen alde lan egiten duen gazte talde bat da, 2018an sortu zena, elkar ezagutu ginelako errefuxiatuen kanpamenduetan, eta ikusita bidaiko gazte bakarra ginela, ikusi genuen Nafarroan desinformazio handia dagoela Sahararen inguruan, eta orduan horretan lan egiteko beharra ikusi genuen eta Suhar sortu genuen. Suhar izenen aste batetik dator, lehenengo sugarra, dela guretzat sahararrek duten erresistentzia eta indarra simbolizatzen duena, Sahara hitza, berez, eta jorra haien hizkuntzan aske esan nahi duena. Orduan hortik aste bat egin genuen eta Suhar. Esan dudan bezala, helburu nagusiena Nafarroako gazteria informatzea da, edo, Saharak bizi duen egoera soziopolitikoaren inguruan informazioa ematea da, eta eskuragarri izatea. Baina, gero behar gehiago edo behar berri batzuk agertu ziren, adibidez oporrak bakean programa, badela gero azalduko dugun hobeto, baina Saharak duen programari garrantzitsuenetariko bat, eta horretan ari gara lanean. Pixka bat kokatzeko, duela 47 urte, Sahara Espainiako kolonia bat zen, 53. probintzia, hain zuten ere, eta Frankok egun batetik bestera lurraldea abandonatu zuen, eta Marokok egoera hori aprobetxatuz, hain ezaguna den martxa berdearekin lurraldea okupatu zuen. Eta orduan, Sahararrak behartuak izan ziren basamortua, bere etxeak usteko eta ihes egin zuten basamortua zeharkatuz, Argeliako mugara iritsi ziren, eta Argeliak utzi zien basamortu zati bat, hor eraiki zuten orain ezagutzen ditugun errefuxiatuen kanpamentuak, eta geroztik hor bizirauten dute. Orain, lehen esan dugun bezala, ari gara oporrak bakean programarekin lanean, eta programa hau bada, orain arte etortzen ziren Nafarroako familietara, edo baita Euskal Herria osora eta Espainiar estatura ere, 8 eta 12 urteko haur sahararrak etortzen ziren aberri familietara udako 2 hilabetetan.
Programa honek dituen helburu nagusienak, badira, batez ere aurrak, samortuan egiten dituen temperatura gogorretatik ateratzea, udan egiten dituzte 50 gradu gutik gora, orduan uda hemen pasatzea, eta horrek dakartzan onura guztiak, piztina joatea, hondartzara joatea, klaro, aurra hauek ez dituzte gauza hauek kanpamenduetan. Izozki bat jatea, ez dakit, horrelako gauzak ez, gero elikadura egoki bat eskintzea, eta baita batez ere medikura eramatea, begi eta hortze errebisioak egitea, eta horrelakoak. Eta baita kultura eta hizkuntza berri batzuk ikastea ere, hori oso onuragarria dela hientzat, eta hori. Mondragon Unibertsitatean ikusentzunezko komunikazio ikasten zeudela, gradu bukaerako lan gisa periferiaren mugak izeneko lana erritu zuten Irati Egibar, Irene Zaldua eta Ekin Aizkorbek. Aizkorbe gainera Hamaika telebistako lankideara. Periferiaren lanean askotan ahasturan gelditzen diren euskaldunei ahotsa eman nahi izan diete, haiek egiten duten lana goraipatzeko. Dokumental hau sortzen da unibertsitate garaian, unibertsitatea batera indugu eta orduan ezagutu ginen lehenengo mailan. Bertan ikusi genuen ja lehenengo mailan bakoitzak euskararekiko errealitate oso ezberdin bat genuela. Eta orduan, laugarren mailan, gradukarako lana egiterako orduan ikusi genuen aukera bat horri buruz gehiago ikertzeko eta horri buruz lan bat egiteko. Orduan, hasi ginen ikertzen eta ikusi genuen ahotsak.eusek ikertzen zuela euskararen inguruan eta Euskal Herriko herri bakoitzean ze egoera zegoen, baina ikusi genuen falta bat Euskal Herriko muga guztian, Espainiar eta Frantziar estatuekin dugun muga guzti horretan, ikerketa falta zegoela edo ez zegoela material handirik. Orduan ikuste pixkat hortik sortzen dela, ez? Baita ere, jakitea euskara legalki ofiziala ezan eremutan nola emateuen aurrea, ez dela berdina bai batzuk ezin dutela hezkuntza publiko bat euskara zeman edo eta horrek nola eragiten duen ikustea edo transmisioan eta bilakaeran 60. hamarkadetik ze bilakara ondan, denetan berdina ondan, ez? Hor pixka jakin hori. Hasi behar genuen zerotikan. Hasian ikertu behar genuen, guain arte indazion lan guztia, eta orduan, normala maiz igual, zona batzutatikan kriston informazio pila lortu genuen, baina beste zona batikan etxe honen zer. Ikuste dugu egin dugula oso lan potente bat, bai dokumental aldetik izan dela ikusi duguna, baina gero ere txosten bat egin dugu, ikerketa bat egin dugu, eta hori oso baliagarria izan daiteke hemendik aurrera egongo den euskararen garapen eta sustapen guzti horretan jakiteko nondik gatozen leku bakoitzean. Gure ustez, gure aletxoa txikila ondia izan jarri deu, euskal periferian, euskal komunitatea bintzat eman dieu, saiatu gara ematen testigantzoekin, eta espero deu etorkizun baten erabilgarria izatea ere. Nazioarteko gaiei helduta Hego Amerikan abortatzeko eskubidea bermatzeko aurrerapausoak ematen ari diren bitartean, Amerikako estatu batuetan atzerakada aurreikusten da eta gertatzen dabil. Bero Satrustegi kazetariak heldu dio gaiari magazinean. El País egunkariak gaiari buruzko erreportajea plazaratu du eta besteak beste Sandra Cardonaren hitzak jaso ditu. Cardona, Necesito Abortar Mexiko elkartearen sortzaileetako bat da, eta adierazi du erabakitzeko eskubidearen aldeko mugaz gaindiko mugimenduak ari direla sortzen. Azken hilabeteetan laguntza eskaerak jaso dituzte estatu batuetako 6 estatutatik. Horien artean Arizona, Louisiana eta Texas. Otsailetik, estatu batuetatik 10 emakume jaso dituztela esan du, baina noski, bidaiatzeko baliabideak eta aukerak ez dira berdinak emakume guztientzako. Horregatik, Mexikotik ahalik eta informazio gehien helarazteko moduak bilatu nahi dituzte eta laguntzeko bideak aztertzen ari dira.
Pablo González euskal kaztariak ehun egun daramatza Polonian espetxeratuta. Ehun egun familiarik gabe, konfiantzazko abokatorik gabe, bere burua defendatu ezinik. Hasieran izen zan pelikula baten modukue. Zenein bizitie, furgoneta bi, 8 lagun, sinestu bezaitxeko. Espetxe aldizeke luzetutiri dagokizonez, ez dakit beran legediz urratuten da bien edo ez, baina inkomunikazioari dagokizonez, bai. Poloniak Europar Batasuneko funtsesko eskubidien karti sinatuteko, eta horren arabera familiz zuzenien komunikateko eskubidie edo zein presaudeko moduen, edo kibileke, beran konfidantzazko abogaueaz lehenengo egunetik egoteko eskubide eukibiko leke eta esteko. Ondo dauela, ondala azte bi gitxigora bera konsulek intzon 3. bizitie, eta haren bitxartez badakigu ondo dauela. Eta ganera, albiste barri-barriz da, baina gaur jaso dut beran lehenengo eskutitzen. Eta nire espantziera hainbetarinen nintxie epaiketarako data bat, eta epaiketa horretan argitzutie zer dauen, zer ez dauen, eta aske geratuti. Jaurlaritzako Gobernu Kontseiluaren osteko prentzaurrekoan gaur Bingen Zupiria barkatu Lakuako bozeramaileak eguneko espetxeratzea izan du hizpide. Lakuako gobernua Gonzalezen familiarekin etengabeko harremanetan egon dela adierazi du. Bueno, el Gobierno vasco, a través del Lehendakari de la Secretaría General de Acción Exterior, ha estado en contacto permanente con la familia de este periodista detenido en Polonia, y también ha habido una relación permanente con el Gobierno español, el Ministerio de Asuntos Exteriores y el cónsul que atiende a esta persona. Eta kultura arlorari heltzeko ekainaren 10ean, 11ean eta 12ean, kale arte jaialdia izango da Gasteizen. Ez dira nau. 2020an bertan bera utzi eta 2021an COVIDaren ondorioz formatu zaldatu behar izan ostean, kaleko arten nazioarteko erakustaldea Kalde Arte berrirore bueltan da Gasteizen asteburuan. 15. edizio honetan, estatuko eta nazioarteko 30 konpainik parte hartuko dute eta era guztietako formatuetan prestatutako 56 ikuskizun egongo dira hirian ikusteko aukeran. Inaugurazio ikuskizuna ekainaren 10ean ostiralean izango da gaueko 10etan, Hortzmuga Teatroa eta Deabru Beltza konpainien eskutik eta hilaren 12 arte luzatuko da. Kiroletan bestalde emakumeen kirolaren lehen jaia egingo da ekainaren 18an Gasteizen. Quede claro que no es una gala, va a ser una jornada de eventos de un sinfín de deportes durante toda la mañana del 18 de junio. Es una fiesta que no es solo para ver dónde se podrá practicar y disfrutar durante toda la jornada con tan solo acercarse a los stands. Aunque la programación no está cerrada, la presentaremos oficialmente la semana previa. Una fiesta del deporte que realizan las mujeres, porque las mujeres queremos ser visibles en igualdad y para todos los públicos exactamente igual, como ocurre en el deporte masculino. Eta besterik ez guraldetik gogoratu uneoro aurkituko gaitu zuela zuzenean ala nahieran 11.eus atarian. Ondo izan. Thank you.